munduan gutxi gora bera daude 7.000 hizkuntza. Oda, etnolog, hortara ikatzen da, erakunde baten arabera. Bakizue, zer dan hizkuntza eta zer dan dialektoa, hori da lio. Serbo-kroatak. Eraneun arte, hizkuntza bat ziren, asarretu ziren, eta horrein dia 2-3 edo. Gu gazteak ginenean, izan da ginen, galego eta portugesa hizkuntza bakarra ziren. Gure testu liburuetan zen, galaiko portugues. Horrein, zoaz eta esan, hizkuntza bera dira. Horrein dia, valencianoa eta katalana, lio, occitanoa otedan edo otedan, gaskoia, lio, hori gure, hori ere gure hizkuntza da, eta Baionan, esaten bauzu, hemen zer hitz egiten duzuen, euskal occitanoak dienak, batzuk esan occitanoa, eta esatzen gaskoia, gaskoia eta occitanoa, lio. Zazpen, zein da munduan hiztun gehien dituen hizkuntza? Txino, txino mandarin. Zene asko, hitz egiten du, txindera. Element, alegian mogollon. Orduan eben txindera, ukiko egin. Eta zeroan, egongo litzateke, atzo, joan den astean, azken hiztuna galdu zuen Amazoniako hizkuntza. Orduan, galdera da. Munduan 7.000 hizkuntza baldin badaude, hiztun kopuruaren arabera, 0-tik 10 eskala batean, zen numerotan egongo litzateke euskara. Pentsatu. Pista bat letretako entzat. 7.000 hizkuntza badaude, eta 0-tik 10 eskala bada, zenbaki bakoitzean 700 hizkuntza bada. 700 biderra, 700. Dena, ketzarete zientziatakoa. Erantzuna, zein esango zen dute, bote probe? Beratzi gara, no? Beratzi? Zuek? Ez, 0-tik 10. Zuek zein numero? Esatea dago, zenbatek esango zen dukete, 3-tik bera dagoela euskeraz. Altxa besoa. Altxa, ikuseko modu. 3-tik bera, 0 eta 3 batean. Ulertzen da galdetzen, Amarra egin. Berrio galdetzen dut, egiten dugu estadistika patrikako estadistika bat. 0 eta 3 artean zenbatek, altxa. Horrein inork ez, lehen oso 0-tik 10 eskalan, zenbatek uste duzue, euskera 3 azpitik egongo litzateke da. Altxa besoa. 2. 3 eta 5 artean, zenbatek jarriko zenukete. 3 eta 5 artean. Zuek eskolan asko kopiatzen zen dut. Hogeita bat jo, bai. 5 eta 6? 6 eta 7 artean, 7 eta 8 artean, 8 eta 9 artean, inorkez, eta 9-tik gora, 9-tik gora, Zuek asmatu duzu. Euskera, gutxi gora bera, hemen da. Hemen Zaldibarren oso positibo etorri zarete, egia da normalian kopuru hauek hemen ateratzen dira. Hau interneten sartzen bat zarete, dauzkago eginda kalinkesak egin genuen bat eskoria zan. Bestea Bilbon, euskeraz, eta bat Reyes Prausekin erderaz Donostian. Eta eskorietan, eskotan botatu dut, eskorietan egin genuenean, 0, bat, 2, 0,2, 0,2, 3, eta esatea zen dunean. Iman batekin joaten ginean, eta zuen non dagoen? Eta eskorietan batek horrela egiten ziren.
ea kamera okulta nun. Hola ezako. Leku askotan egin eta jende asko hau bota eta esaten du. A ver, hori ezinezkoa da. Eta Donostian erderazen gendunean, emakume bat, batzen naiz, etorri zara, pero que cojones, eso es imposible, que no puede ser. Puede ser, que no puede ser. Bueno, eta zergatik da, behatzetik gora, oso. Arrazonamendu zinera. Munduan, milioi bat baino hiztun gehiago dituzten hizkuntzak, 500 bat dira. Ez gehiago. Guia momentu honetan, milioiaren inguruan gaude. Milaka gutxi batzuk gehiago edo gutxiago, baina, bueno, azken arabera, ez da izorra usatuko, hemen gaude. Beraz, horrek esan nahi du, euskara dagoela, munduan hiztun gehien dituzten hizkuntzen 10%. Baina ez hori bakarrik. Wikipedian sartzen bazarete, batzuk ezpeitia, biatzen, sartu Wikipedian, estadistikak, eta estadistiketan Wikipedian dauden artikulu kopuruaren arabera euskara dago momentu honetan gaur 31. Hor bat zegoen, eta horrein murriztu zuen azkenengo bizpahiru urtetan, eta horretik bat zegoen barometro soziolinguistiko bat, soziolinguista frantses batek egindako, eta neurtzen zituen hizkuntzen bizindarra, erabilera, hiztun kopuru, egiten zuen horrelako mix bat, eta kasu hartan euskara egote zen normalian 60. lekuan. Inoiz edo behin komentatu izan duet, eta ez lortu daturik zaila daleko, sinistuta dagoela musika alorrean ere, euskara Europako zenbait hizkuntza baino produkzio handiagoko hizkuntza dela. Hemen musika dezente ekoizten da, eta zenbait Gorka Urbizurekin komentatzen bere txarrakekoa, eta esaten zian, seguro euskaraz rock gehiago ekoizten dela, holandesez bat, esate batera. Orduan, hori da, eta orduan, galdera da. Eta hemen bat gaude, zergatik ikusten dugu gure burua hemen? Oso gara esinka da. Hori da, esaten digutenean serioa gara. Nik askotan leto, euskaldunak serioa gara. Normalian helderik. Hoi da erantzun objetibo. Guen, eskatu biztuet, erantzuteko galdera hori. Pentsatu bakarrik, zuen kauntareko erantzun. Zein baino serioagoa gea? Eta horrein, altxa dezala besoa, andaluzak, pentsatu ez duna. Galdera hori egiten, egon norbait andaluz pentsatu ez duena. Nik uste galdetu dudala ja, 2000 euskaldunei, eta 3 altzatu dute besoa. Bik, italianoak esateko, eta batek inglesa. Nola diteke, munduan balin badude, 7.000 hizkuntza, 300 estatu, 500.000 provintzia, erregio, nahi zuena nazio, nola diteke euskaldun batik galdetzen balin medio zuen, zein dan guk baino humoretsuago, 100 praktikamente, andaluzak. Eta ez, ez galeguak, ez korsoak, ez flamenkoak, ez irarrusoak. Neurri handi batean, honekin gertatzen bezala, esan digutelako milaka aldiz, hori, eta esan digutelako milaka aldiz, que sois pequeños, que tenéis una lengua que no sabe, bueno, vale panda, que solo van a dar por casa, que no llevas con eso, que no sirve para hacer
Fisika, nola zen? Fisika atomika. Izan baliko, que no sirve para ligar, mira, beste leku batean egoina, no? Esan zon, fisika atomika, fisika histeria, kimika histeria, eta izan baliko, para ligar, poseo goinean, kaleko izkera gehiago lan dut, hola. Hori da, arrazoi bat. Hori historikoki, hori asko eman dute, eurra asko eman dute. Bigarrena da, eta hori gazteen artean gehiagotan jasotzen den erantzun hori, gutxi entzuten. Bai, izango gara, baina gutxi entzuten. Horrek egiten digu, pentsatzea, garena baino txikiagoa garela. Eta gero dago, ne ustez, importantena, eta da, hizkuntza erraldoiz inguratuta gaudela. Ingelesa, gaztelanianoa eta frantsesa. Baina hizkuntza erraldoiak mundun oso gutxi dira. Hiru horiek? Gehi. Alemana, holandesa, bost, portugesa, italiana, errusiera, japoniera, txinera, arabiera, urdua, hindua, Malasiako beste Malaguaz,